pozik dator kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Goiz-goizetik, irri eta algarak main dire artetik, nagiak botan, luzatuz gora. Muxu eta muxu eskeniz den hori, alai eta pozik goxatuz neroni, zatoz nirekin, irri batekin. Aurpegia friskatu, ilea ongi erreztu sano zenkin. Kaixo egun honesanez, eguna astera doa goiz-goizetik, irri eta algarak main dire artetik, nagiak botan, luzatuz gora. Muxu eta muxu eskeniz den hori, alai eta pozik goxatuz neroni, zatoz nirekin, irri batekin. Aurpegia friskatu, ilea ongi erreztu sano zenkin. Jeiki, jeiki esna zaitez, bat bi hiru salto eginez. Jeiki, jeiki esna zaitez, kaixo egun honesanez. Jeiki, jeiki esna zaitez, bat bi hiru salto eginez. Jeiki, jeiki esna zaitez, kaixo egun honesanez. Ez dut hilek izkurrik izan nahi. Ez dut hilek izkurrik izan nahi. Beti nahasita daude. Beti korapilloekin nazkatuta naukate. Ez dut horrelako hile tximarik nahi. Ez dut hilek izkurrik nahi. Beti nahasita dago. Beti korapilloekin nazkatuta naukate. Ez dago eskubiderik. Ez dago hile mataza hauek menderatzeko modurik. Nik bestelako hilea nahi dut. Hile lisoa, leuna. Airean egan egongo balitz bezala, zetazko hilea. Horregaitik gau osoa ematen dut, orrazi handi batekin, hileari eman eta eman, orraztu eta orraztu, gau osoan zehar, hile mataza guztiak orrazten, pot eginda bukatzen dudan arte.
biharramunean leher eginda nago. Eta ilea orrazteko erabili dudan eskuak mina ematen dit. Eta ilea lehen baina kizkurragoa dago. Ez dut ile kizkurrik nahi. Lagun minei eskatu diet ilea luzatzeko beraien indar guztiekin. Tira eta tira aritu dira, benetan indar guztiarekin. Baina alferrik da, utzi, neronek egingo du. Liburu astunekin saiatu naiz, bata bestearen gainean jarrita. Zapal usteko asmotan, baina hau ere alferrik, ez dago kiribil hauek menderatzeko modurik. Badakit, puxikak, globoak, nire ileak lotuko ditut globoei eta egan egingo dute. Zetazko ilea balitz bezala leunak. Baina zaude, zer gertatzen ari da? Ai, egan narama, eta orain zer egingo dut? Zinta itxaskorraren bila joan naiz. Hau izan daiteke konponbidea. Xerlo bakoitza paretean itxatxi dut, banan denak horrela luzatuta, baina zer gertatzen ari da? Lehen baina arraroago dago eta gainera forma arraroak sortzen dituzte nire kiribilek. Horrela ere ez. Urez busti eta ustekabea leuna geratu da. Akabo kiribil nekagarriak. Hauxe da amesten ari nintzena. Baina ilea lehortzen hasi denean, boing entzuten da. Boing. Kiribilak hasi dira ezerezetik sortzen, baina nola da posible? Eta bat, eta bi, eta hiru denak hasi dira. Alferrik da, ez naiz gehiago tematuko. Ezerezetik kiribil bat dagoen tokian 5 agertzen dira. Hobe dut nire arbola kutxunetik buruz bera jarri, eta ea nire kizkurrek pakean uzten nauten. Eta kopetilun eta porrustaka nabilen bitartean, bapatean zerbait entzun dut, begirada. Mugitu eta neska bat ikusi dut, haserre dator, eta bapatean arbolaren ondoan eseri da, oso haserre. Asperturik nago ilelixo honekin. Zergatik ez ote ditut kizkurrak, ez dut kiribil bat ere. Ilelixoa oso aspergarria da. Katramilatzen saiatu naiz, nahasten, ile kizkurgailuarekin ere formak ematen, baina alperrik da. Nik ile ikusgarria izan nahi dut. Bapatean, ilelixoa duen neskak begiratu egin nau. Zuzen, eta honelaxe esan dit, zurea bezalako ilea nahi duk nik. Eta irribarri zabalez lasaiturik dio. Zein tuntunak izan garen biok, zertarako hainbeste horrazi.
bapatean konturatu naiz, hilek izkurrak ez direla hain itxusiak. Are gehiago, oso politak dira. Egun guztia ematen dugu ile horratzak jartzen, ile adatzak moldatzen, onela eta aera eta mototxak egiten eta txirikorak egiten, modeloak bagina bezala. Orduak eta orduak ematen ditugu ileaz kezkaturik. Kiribilak eta kizkurrak zer axola dio? Ez dago gure ilea bezalakorik, maite dugu gure ilea.
Gogoratu zuen marrazkiak ikusteko irrikitan nagoela. Beraz, bidalitzazue hemen azaltzen den helbide honetara eta ondoren denok elkarrekin ikusiko ditugu. Ados? Ba, marraztera!
Kaixo, Mari Domingi naiz. Artzaina, sendabelarretan aditua eta naturaren babesle sutsua. Gezurrak, harrokeriak eta gaiztakeriak ez ditut bat ere gustoko. Aldiz zintzotasuna eta bestei laguntzea saritzen ditut. Egun batean, Olentzero laguntza eske etorri zitzaidan. Negu gorri-gorria zela eta baso, landa eta etxe guztiak elurpean zeudelako. Eta jendea gose zen. Jakin nahi alduzue nola konpondu genuen?